Unon berriro, geometriakin jarraituz, ja, hirugarren helburura pasatzen gea, espazio euklidearra aztertuko dugularik. Hau ezaguna da, aurreko urtean iaz ikasi genuen, guain komentatu behar ditu, bideoetan komentatu behar ditu dangoza, baina repasatzearen vektoreakin jolasten jarraituko dugu, bale? Orduan, vektorekin eraiketa desberdinak ikasi genitun, vektorearen modulua nola kalkulatzen den gogoratuko dugu, eta biderketa eskalarra, biderketa vektoriala eta nahasia. Oso erabilgarriak izango dira, ikusiko duzu geometrian, 3 dimensioekin ere, ze gauza askotako laburtu egingo digute aukerak. Orduan, lehenengo gauza demagun, V vektore badaukagula, hemen daukezue beti bezala Vx, Vy, Vz bere hiru osagaien artean jarrita, eta lehenengo gauza da gogoratzea nola bilatzen genuen bere modulua. V vektorearen modulo, ala normala deitzen diogu, honako zenbaki positiboari. Positibo hartuko diogu, errokarratoren zeinu positibo hartuko dugu beti, zen distantzi bat eta zari gara. Gogoratu modulua adierazteko bi raia vertikalekin adierazten dela, eta errokarratua Vx berbi, gehi Vi berbi, gehi Vz berbi. Hau badakigu egiten, ez naiz gehiegi luzatuko honekin. Biderkadura eskalarra, hori bai iaz ere asko erabili genula, batez ere erabiliko dugu zuzenen edo planoen arteko angelua bilatzeko. Zergatik, oso erosoa dalako, errex kalkulatzen da, eta angelua errex adieraziko dugu. Gogoratu azkenen, demagun berri dauzkagula bi vektore, ez da, kasu hondan V eta U vektoreak. Egingo duguna izango da, hau erabili batez ere esaten izan bezala, angelua, alfa angelua bilatzeko. Batetik, zertzan biderkadura eskalarra, zein da bere definizioa? Definizioa da justo hemen daukezuen hau. Biderkadura eskalarra eta gogoratu puntu batekin V.U adierazten dela, bi vektoren arteko moduluen biderketa bider osatzen duten angeluaren kosinua izango da. Definizio hori izan da, gehatzen zeguna da jakitean nola kalkulatzen den. Eta kalkulatzeko, iaz ere ikasi genuen, bi vektoren arteko osagai berdinen arteko biderketa egin eta gero hirurak batu egiten ditugula. Orduan, hau nola erabiliko dugu, nolabait angelua bilatzeko, demagun dauzkagula bi vektore. Batetik U, da inventatu egingo dut zenbakikin, eta bestetik V. 0, adibidez, -3, bat. Orduan, bi vektore hauen arteko angelua bilatuko nahiko banu, eta gero ikusiko zuen nola bi zuzenen arteko angelua bilatzeko, beraien vektoren angelua bilatuta nahikoa daukagun. Edo planoetan vektore normala erabiliko dugu. Bi vektore hauen angelua bilatu nahi izango bagenu, biderkadura eskalarra kontutan hartuko dugu. Eta horretarako, definizioan daukaguna, da biderkadura eskalarra batetik kalkulatu behar dugula, bi vektoren barkatu modula kalkulatuko ditugula, eta horrela kosinu alfa eskatu dezakegu. Biderketa eskalarra kalkulatzeko, bi vektore horien arteko, osagaien arteko biderketa ingo dugu, adibidez. Kasu honetan, bat bider 0, 0, gehi bi bider -3, -6, eta gehi bat bider bat, bat. Kasu honetan, biderketa eskalarra izango litzateke -5. Eta gero kalkulatu beharko genituzke bi vektoren moduluak. Eta horretarako egiten dugu urena adibidez, errokarratua bat berbi bat, gehi bi berbi lau, gehi bat berbi bat. Hau da, erro 6. Eta azkenik, V vektorearen modula bilatzeko, errokarratua, 0 berbi 0, gen -3 berbi gehi behatzi, eta gehi bat berbi bat. Hau da, erro 10. Hiru datu hauekin, bilatu dezakegu definizioa aplikatuz, bi vektoren arteko angelua. Nola? U badakigu, V bider U, biderketa eskalarra, gure kasuan dala -5, dala lehenengoaren modulua, bider bigarrenaren modulua, bider bi horiek osatzen duten angeluaren kosinua. Eta hortik, aska dezakegu, alfa, kasu honetan, markatu, -5 hori, gero jarriko dugu, alfa izango da arko kosinua, zerena, -5 zati, erro 6 bider erro 10 da, erro 60. Eta ateratzen danarekin, alfa angeluaren balioa, izen bat, gradu, aurkituko genituzke.
Oso ondo.